Kaixo nere super txiki eta super familia, zenbu zaudete. Goazen komunikazio aktibo eta errespetatsu batekin. Begira. Ni azaltzen den esaldiak, adibidez. Ni ez naiz ondo sentitzen estailuak jasotzen ez direnean. Hau esan, hau ordez, beti dena botata usten duzu. Mugen barruan ze aukera ditugu. Dutxatzeko garaia da, zu hasiko zea edo lagunduko dizut. Goazen hizkuntza deskriptiboarekin. Ikusten dut arropa aulki gainean daola. Non egon behar luke. Esan beharrean, desordenatu utxazea. Goazen errepikatzeekin. Entzuten ari garen seinale. Orduan, ze esaten nahi diazu, haserre zaudela zure marrazkia anaiak puskatu zuelako. Horrela da? Eta goazen adibide batekin. Zure seme edo alabak beti etetzen ari dizulako, iso zaite, beti etetzen nahi diazu, beti hitzeiten naizea horren ordez, esan, entzun nahi zaitut, baina dei hau bukatu behar dut. 5 minututan zurekin egongo naiz. Ze iruditzen zaizkizu, esaidazu.